beste analisi ariketa bat, bi T flip-flopekin eta sarrera batekin eta baita irtera batekin. Kasu honetan, ate logiko pila bat daude, baina egiteko prozesua beti berdina da. Hauen adierazpenak atera, egia taula egin, geroko egoerak ikusi eta egoera diagrama marraztu. Hemen denbora diagrama ez dute kasu honetan egin behar. Esan bezala, prozesua beti mekanikoa. Nahi ez da horrelaxiko zirkuito zaila ikusi, egin beharko duguna da, flip-flopen sarreren adierazpenak edo excitazio formulak atera. Venga, hasi egitezen orduen T bat, jarraitu dezagun T baten adierazpena zein denia. T bat da hemen. Hemen daukagu T bat, hemen T bi, eta T bat da, begiratzen dago konektatuta, E marra hortara, E marra and Q bat marra. Q bat marra. Hor, honena dala. E bider Q bi. E bider Q bi. Bai, da, hoxi izango zen T bat. Eta ikusi zagun orain T bi. T bi ikusten duzula, dagoela honetza konektatuta. Ia, honek ditu, hiru handate hauek daudela konektatuta. Lehen da biztiko hau, E marra bider Q bi marra. E marra bider Q bi marra. Gehi, bigarren date hau. E bider Q bat marra. E bider Q bat marra. Hau ez da marra, E bider Q bat marra. Eta azkenekoak, hemen, hau da, E berriz, bider Q bi. E bider Q bi. Eta Q bi, horixe da. Ados, eta irtera bat daukagunez, ere, hau ere adierazpen hau atera behar dugu. Ez irtera ditu bi handeraik eta hemen, hor batekin, eta ikusi ezagun ja, lehen da biziko hau, dago konektatuta. Bider. Q bat, eta beste hau, Q bi marra, jarri behar du da lehen da bizi, Q bi marra, bider Q bat. Marra gabez da, bider Q bat. Eta gehi, marra bider. Hau da, marra bider. Azpikua Q bi, bider Q bat. Hau dira. T bat eta bi eta S-ren adierazpenak. Egin beharko dugun urrengo gauza da, hauek egia taulan sartu. Sarrerak izan behar dira, Q bat eta Q bi eta irterak hauek eta S. Beraz, ja hartu dezagun gure egia taulau. Potolo egin dezagun. Hementxe. Eta esan bezala, sarrerak beti ezkerrean, sarrera gustatzen zaitz jartzea. Zeren, mantentzen dugun bitartean, sekuentzia guztia ikusi dezakegu. Hemen flip-flopen balioa, Q bi eta Q bat. Beti gustatzen zaitzen baki ondiena garrantzitsu gehiena ematea. Eta listo. Horain, egia taula honen irteerak dira flip-flopen sarreran. T bi eta T bat. Eta irtera ere jarri behar dut. Beraz, egia taula horrela txukundu behar dut. Zaino, eta ontzaino. Eta banandu behar ditut hauek ere bai, pixka bat ikusteko argiago. Hortxe. Eta sartu behar ditut adierazpen hauek. T bi, venga, T bi da. Bat, eta Q bi 0,0 direnean. Hemen dira. Bat, eta bat. Hortxe. Eta da bat ere bai, denean bat, eta Q bat 0. Hau da, bat eta 0. Bat 0 hemen, eta bat 0 hemen. Eta da bat ere bai, bat direnean bi hauek, eta Q bi bat direnean. Hemen, ja bat dagoela batera, eta bestela, hau 0. Horrelaxe. Ja, T bat. T bat, hemen txedokau. T bat da bat, denean 0, eta Q bat denean 0. Orduen, hemen, eta hemen, bat, eta bat. Eta denean bat, eta Q bi bat. Osea, bi hauek ere bai da, bat, eta bat. Hemen bezala. Bestenekoak 0. 0 eta 0. Eta ja, sartu ezagun S ere bai, eta S ditu bi balio bakarrik batera. Denean bat 0 bat, bat 0 bat da bat, eta denean 0 bat bat. 0 bat bat, bat. Besteneko kasu guztietan 0 daukagu. Ja baditugu excitazio funtzioak sartuta. Orain, gure sistema, horrelako egoera batean baldin badago. Sarrerak egon beharko dira hola, daude horrela, urrengo egoera izan behar da, hauen arabera, zein? Orain ikusi dezagun. Orain, horrela baldin bagaude, orain egoera horiek hau jartzen baldin badute, zer egin behar dugu? Gero. Ez ba?
Eta gero, gure egoera Q eta Q bat izan behar dira ezberdinak. Ia, venga, goazen ikustea, Q2 baldin badago egoera honetan, zeroan, eta bere sarrera baldin badago batera, egin behar duena da, T flip-flopak egiten duena. T flip-flopak egiten duena da, bere sarreraren arabera, bere irteerari hauxe egiten dio. Zero baldin bada sarrera, irteera ez du aldatzen. Eta bat baldin bada, irteera alderazten du. Kasu honetan, T2 batera duen ez sarrera, hau zero hori bihurtu behar du batean. Hemen berriz, sarrera bat dagoenez, zero hori bihurtu behar du batean. Hemen, zerora daude bi kasutan, beraz, biak mantendu behar du daude bezala. Goazen, T2, hau alderaztu behar du, zero hau alderaztu behar du batera. Zero hau mantendu egin behar du. Bat hori alderantztu egin behar du zerora. Eta bat hori alderantztu zerora. Hau izango zen. Eta Q bat, ia, Q bat baldin badago zero egoera honetan, eta bere sarrera batera, zero hori bihurtu behar du batera. Bat hori mantendu behar du zero honek. Bat hori mantentzen da. Zero hau alderantzten da batera. Zero hau alderantzten da batera. Bat hau mantendu egiten da. Ia, zero hau mantendu. Bat hau mantendu. Zero hau alderaztu. Eta bat hau alderaztu. Hoxe izango zen. Garen jaba ditugu, egitau guztia, lehen da biziko urratsa zan hau, bigarrena zan hauek sartzea, hirugarren urratsa hauek ateratzea, eta laugarrena da ja gure egoera diagrama egitea. Bi flip-flip ditugunez, egoerak dira bi. Egoerak dira lau. Bi flip-flopekin. 0-0, 0-1, 1-0, eta 1-1. Eta horren, hemengo geziak atera behar ditu, ia, hasierako egoera, suposatu berut hasieran 0-0 dagoela, hasieran sartzen baldin bada 0-1, fan behar naiz, 1-1era. Vale, 1-1etik, sartzen baldin bada 0-1, sartu behar naiz, bertan geratu behar naiz, 1-1. Eta bertan geratuko naiz, beraz, 0-tik pasatzen da batera, eta hor bertan geratzen da. Hala ere, beste bi egoera geziak ere jarriko ditut, 0-1etik ere pasatzen da 1-1era, eta 1-0tik ere pasatzen da 1-1era. Horlaxe, sekuentzia nahiko xelebrea, baina horlaxe geratuko da, ez dakit. Horla egiten duelako. Berriz 0-0 baldin banago, eta 1-1 sartzen baldin bada, orduan banua 1-0ra. Bale, 1-0ra. 1-0tik da lau, eta 1 sartuta sartzen ez 0-1era. Bueno, ben sekuentzia handiago bat badukat, eta 0-1etik 0-0ra. Ben sekuentzia egiten du, 0-tik bira, eta sekuentzia ondan gelditzen da, hau ere jarriko dut, 1-1 baldin banago, eta 1 sartzen bada, horlaxe joaten da, baina sekuentziak hauixek izango dira. Hauixek izango dira. Beste kolore betxo batekin, sekuentzia 0-tik bertan geratzen zaigu, edota 0-tik pasatzen da onutza, gero onutza, eta sekuentzia hontan geratzen da, 0-tik onutza, eta sekuentzia hau egingo zituen, hauen arabera, ados. Hauxe da, eskatzen zutena, egoera diagrama ataratzea, denbora diagrama harik ez dut marraztu behar orain. Aurrera.